Arratxaldeon eta ondo etorri guztioi Durangoren orainari eta etorkizunari begiratzen dion proposamen politikoa aurkezteko bildu gara gaurremen. Eta ikusi izango duzuen bezala, proposamen sendo, errealista, ilusionantea, dakargun Euskal Herria bildutik herri honentzat. Amarnaka militanteren artean egina. Eundaka, herritarren ekarpenekin osatua. Durangon, biztigaren, hogeita bederatzi mila, seireun eta bederatzi herritarrengan pentsatuta. Anboto eta oizen, bien bitartian Durang aurkitzen da, zelai ederrian. Ibaizabal ederrak urez asetzen dau. Herri honetan jaio, bertan nahi dot bizi. Herri politagorik ez nik ikusi. Horrela dio, herri maite, kantaren letrak. Eusebio Bilbau da, kantaren egilea. San Faustoko itxu alez ezaguna. Frankismoaren txasoi ilunetan, ekarpen berezia egin zuen musika eta euskal kultura zabaltzeko lanean. Durangar ugarik ikasi zuten akordo jajotzen bere eskolei esker eta inguruko erromeriak alaitzeko protagonistetako bat zen. Rafa Iriondo, luartzeko kideak esana da. Bera gabe, ez litzatekela orain soinu jole ibiliko. Eta zemat parranda galduko genituzkeen guk orduan, behonde izula Eusebio. Maitez zuen San Faustoko itxuak durango, eta maite dugu guk ere. Hain zuzen, maite dugulako konprometitzen gara herri honentzako etorkizun hobe baten aldeko eguneroko lanean. San Faustoko auzoko zehar mendieta baserrian jaio zen Bilbao. Sei urtegaz geratu zen itxu. Astolako lantegi inguruetan jolasten zebilela, kare bizia behietara joan zitzaionean, beraz ironia handiz dio bere kantan durango baino herri politagorik ez nik ikusi. Arro. Arro zegoen bere herriaz. Eta arro sentitzen gara gu beren. Arro gaude durangarrez. Izkokoa egin ez, esan genezake durangarro gaudela. Gainera, baduzkagu motiboak sobera durangarro egoteko. Durango da, Amabost garren mendean, orduko doktrina dominantaren aurkan egitearen, Espainiako inkisizioak amairu erege errezituen herria. Durango, mila beratzireunda hogeita mazazpian, herri honen askatasunaia itzaltzeko fasistek bombardatu zuten herria. Baina, ostean, errautzetatik altxatu zen herria ere bada. Arri. Arrizko herria da gurea. Historia duna. Herri anitza munduari irekia. Ezkurdin, orain eraberturik eta elegantea geriztaigun Arrizko frontoi horretatik irten eta munduko txoko ezberdinetara migratu izan dugu durangarrok. Pilota arriaren kontra. Arriaren kontra pilota. Daniatik Filipinasera. Floridatik abanara, frontoirik frontoi, zesta bat eskuan eta zesta barruan gure harriaren izena eta izana. Eta era berean, harrera herria izan da eta da durango. Munduko txoko ezberdinetatik datozen langileen eskuekin eraitzen dela, eraikitzen delako herri hau. Harri egun ez egun. Herri, herria da Durango. Ezeren gainetik herria. Herri borrokalaria, injustizien aurrean altxatzen den herria. Horren adibide, orain gutxi antolatu dugun inoizko herri kontsultarik handiena. Lehengo gobernuak eraiki naiz dituen 18 pisutako dorreak gelditu eta herriari hitza emateko antolatutakoa. Am eta hoitzen bien bitartian, Durango aurkitzen da zelai ederrian dio Itxuak herri maite kantan. Eta horren aldeko borroka izan zen ura. EAJak inposatu naiz duen Durango grisaren aurrean Durango berde eta baten aldeko borroka. Eta irabazi genuen, borrokan jarraitzen dugu eta oraingoan ere lortuko dugu aurrera baikoaz. Irri Irri egiten duen herria da Durango. Aurten ikusi ditugun, lehen aldiz Patxikotxu eta Pantxiken udaletxeko balkoian alkarraz eta baita txosnagunean ere. Jaiak maite ditugulako. Azken urteetan irri gehiago egin dugu, jai gehiago ere bai, gure auzoak bizia berreskuratzen ikusi ditugulako. Eta auzoko jaiak bizi berritzen. Madalenatik Tabirara, San Faustotik Mataderora. Arri, herri, irri, arro. Arrizko herri, durangarrez, durangarro. Maite dugulako, aurrera goaz. Egin irri, oinguen be, irabaziko dugu. aldaketa baten beharra zuen Durangok eta orain la urte lortu genuen. Horretan sakontzen jarraitu gura dugu. Prest gaude, ilusio eta indar handiarekin. Talde eder bat dugu, langilean eta herri honek dituen beharrei erantzuteko prest dagoena. Guruan, inma garrastatxu urbanean. Beraz, zurbildu daitezela guztiak oltzara. Arratxaldion eta eskerrik asko, honetara urbiltziagetik, horre badan iretzat benetan merkatu plaza hau beteta ikustea eta ondoan, nire ondoan sentitzea. Benetan eskerrik asko. Asteburuan, neko lanpetuta ibili naiz mendikara, kampaina denboran gaude eta herrian bebaien beste gauzak dekogu antolatutak. Eta suposatzen dut, zebek bebai, ibili zaretela horrela, baina atzo gabien, tartetxo bat, atera nuen gaurko diskurso prestatzeko. Ta, prestatzen nengoenien, begira da, atxera bota nuen, eta hoin dela laurte, haulako ekitaldi bat antolatu genuen, ilusioarekin, Orduan eskurdin geunden, ba, eguraldi oso oso ona zegoen. Arnaldo zube bai egon zinen gurekin eta gaur hemen eta la urtetan egon diren bide honetan nire ondoan bebai hemen daude. Eta hemendik eskerrik asko la urte hauetan nire ondoan egoteagatik. Eskerrik asko. Eta egia esan da laurte izan beharrean emoten dau hamarkada bat izan dela. Gogorra izan da. Baina hemen gaude. Laurte hostien, indartsuagoak, ilusioz betetak jarraitzeko beste lau urte eta ona, durangora ekarri genuen aldaketa oin egonkortzeko egonkortzeko aldaketa hori eta durango benetan beste begi batera beste leku batera beste rumbo arekin jarraitzeko ibiltzen ba begira da beti beste e, gobernatzeko era batera jarrita Durante mi vida me he embarcado en, en diferentes luchas. Con apenas 13 años eh, lideré una huelga en el comedor de la escuela pública donde estudiaba, pues porque la calidad de la comida no era muy buena. Era la época, fijaros, todavía casi estaba vivo Franco. Y, Hace cuatro años, para que veáis mi vida como ha sido, di un gran paso. Y a cerca de casi los 60, di el paso para liderar la lista a la alcaldía de Durango. Era un paso al frente que me creaba dudas porque no lo veía fácil. Veía que enfrente teníamos toda una maquinaria de poder, de dinero, a la que era muy difícil enfrentarse. Pero lo logramos. No fue fácil, pero lo logramos. Eta lortu gendu mugimendu bat garela. Mugimentu bat nun guztiok hobetzeko bizitza jartzen dugu erdian mugimendu politiko bat bezala. Eta ibilbide horretan, sekulako lantalde eukidot. Eta ez bakarrik durango, durangalde osoan, lantalde ederra dago eta indartsua aldaketa ekartzeko durangaldea osoari. Horregaitik, mesedez, durangaldeko autaugaiak oltzara gurekin. kasko lan handia egin dute. Eta, bebai, haientzat, ba, txalo bero bat nahi dut. Amarkada hauetan, lortu dutenak gu ona eltsera. Hainbeste pertsonak, zeue, lortu duzue. dakizuen bezala, Durangon alderdi berdin bate gobernatu du berrogei urtez. Baina jendea geroz eta azerragoa zegoen udala, Durangar guztion udala geroz eta urrunago sentitzen zutelako. Eta orain dela lau urte gu buelta emon genuen. Eta honen etorkizuna aldatzera erabaki genuen Durangarrak. Ozen, esan genuen gobernatzeko beste eredu bat badagola. Eta hori izan da, lau urte hauetan egiten saiatu garena. Eta gauza berdina egiteragoaz durangaldeko beste hainbat herritan. Abadino, Jurreta, Berriz, Sornotxa, Zaldibar, Atxondo, Ermoa, Maiabia, zuen herrietan aldaketa helduko da. Seguro nao. Eta, eta Durangon, Elorrion, Otxandion, Mainarian, Izurtzan, alkate txatik erakutsi dugu Euskal, Herri, Euskal Herria Bilduren proiektu sendo eta erakargarri bat daukagula. Baina badakigu haiek ez digutela erresa jarriko. Egingo duten guztia, haien eskutan dagoen guztia, guri udalak entxeko, baina guk ere burrut katukodogu dugu lortzeko. Y os lo digo aquí, en Durango, donde hemos tenido un gobierno durante 40 años para ofrecer, donde hemos venido nosotros para ofrecer una nueva forma de hacer política, una forma de gobernar desde la cercanía, desde la buena gestión de los recursos municipales, desde la transparencia, porque en Durango y en toda Vizcaya hay dos modelos principales de ver las instituciones. Uno de trabajar para una élite, la élite del dinero, y otra, la que trabaja para defender los derechos y los intereses de nuestras vecinas y vecinos. Y lo digo así de claro. La urte hauetan durangarrentzako lan egiten aritu gara eta lan horrek frituak eman ditu. Hemendik gertu Durangoko bi altzor ditugu. Andramariko portiko eta Eskurdi Jaialai frontoia. Gobernura heldu ginenean oso egoera txarrian zeudeten. Dirudienez, ez, ez ziren haientzat proiektu estrategikoak esaten duten bezala, baina guretzat bai, estrategikoak ziren. Eta bi, urte, bi urteetan berreskuratu ditugu edifizio hori altzor horiek durangarrontzako. Eta hor dau eskurdi jaiala frontoia, dizdiratzu eta gure portiko, ba, laizter bebai dizdiratzu ikusiko dugu. Eta ez diez, kaso bakarrak, beste dosenako altzorrak, e, edifizio singularrak durangon e, topatu ditugu urruina batean. Horregaitik, gu etorri gara durango beste bide batetik eramateko eta hor demostratu dugu guk gobernatzen dugula beste modu batera. Orain, gestio aldaketa hori egon etorri gara. Eta ez duzu ez zenba lan dekogu oraindik udalien egiteko, zenba gauza, zenba proiektu, zenba idea. Batzu, martxan dekoguz, eta egin behar duguna da hori, egonkortzea, baina beste batzu, oraindik martxan ipintzeko. Eta beti, zeuen ondoan, pres entzuteko, zebek dekozuen ideak edo arazoak guri helarasteko eta gu udaletik martxan jartzeko. Horregaitik, hain beharrezkoa da, beste lau urte jarraitzea durangoko udalean. Horregaitik, da, hain importante, etorri, etorri ekarri dugun aldaketa hori egonkortzea. Hace unos meses, en diciembre, fui a Madrid a firmar un acuerdo muy importante para Durango, concretamente para el barrio de Aramot. Lo firmé con la ministra y eran 3.600.000 euros para un proyecto muy interesante del barrio de Aramot, como ya sabéis. Estando allí con diferentes alcaldes de diferentes ideologías y de la diferente geografía de Euskal Herria, un alcalde de otra ideología me dijo, Ima, Nos ha hecho falta un año más. Hemos perdido dos años con la pandemia y nos ha hecho falta un año más para llevar adelante esos proyectos que hemos puesto en marcha. Eta bai, olan sinesten dot, egia da. Oso lege giltzan gugorra izan da, eta hainbeste proiektuek martxan jarri ditugunak, ba, faltan bota dugu agian beste urte bat, bai, ba, egon kortzeko. Horregaitik, beste lau urte behar ditugu. Eta horregaitik, beste lau urte gitzienez, lortuko ditugu gure proiektu aurrera eramateko. Programa oso landu bat daukagu. urtetan gobernutik, landutakoak, zeuekin landu duguna, zeuekin bazartu gara, eta programa hortik atera da. Eta guk gure hitza betetzen dugunez, guk ez dugu saltzen kerik, horregaitik hain garrantzitsua izan den oindela Laurte emongenuen hitza eta esan genuen Herri galdeketa egingo genuela eta izan zen hemen egin zen lehenengo herri kontsulta eta hor herriaren hitza hartu genuen eta hortik hasi ginen lanien. Eta akordio batera heldu ginen Eusko Jaurlaritzarekin. Eta akordio horrekin lortu genuen Durangoarentzako bihotz berde bat hogeita malau metro karratu, eta danok ikusteko ze suposatzen dauen hori, bost, futbol, zelai, durangoren erdian, durangoren bihotzean, hori da lortuko duguna akordio horrekin. Hori da, justo hor, durangoren bihotzean egongo dena. Best aldetik, lortu dugu bebai, berreun da berrogei etxe bizitza, VPO, izango diena alokairurako eta batez ere beti esaten dugu, no? Gazteentzako, gazteak emanzipatzeko, bai, gazteak behar dute, behar dute etxe bizitza bat, ba, hori, alokairu sozialekin, baina ez bakarrik haiek. Hainbeste pertsona bakarrik bizten direnak eta oso saia daukate etxe bizitza bat lortzeko, banandu egin direnak eta saia daukate etxetik ateratzeko, baina beharra daukate pertsona nagusiak bizten direnak etxe ez direnak aksesibleak, eta behar dute ateratzeko etxetik bizitza aksesible bat igogailu batekin horretarako izango dira berreun da berrogei etxe bizitzak horiek guk ereikiko ditugunak eta gure aurreak akordioan lortu dugun konpromiso eusko jorlaritzarekin. Eta ez hori bakarrik, danok ezagutzen dugu trenbidearen trasatu hori, sikatriz hori, banandu egin dauena durango beti hori ba, bebai, errekuperatuko dugu durango rentzat, durangarren txat, eta bihurtuko da, karri bizi, o, ez zelan, bidegorri bat, eta pertsonen txako zona berde bat. Hori da, gu hartu genuen kompromiso, herriekin hartu genuen kompromiso, herri konsultatik atera zen hortik ba, mandato bat gobernu honi, EH Bilduri, gu aurrera eraman gendun, lan handia egin genuen akordio hori lortzeko, eta hauek diez frituak. I por eso os digo que lo que se va ba a decidir este domingo, No es solo quién va a gobernar Durango los próximos años, sino que se va a decidir qué tipo de Durango, qué Durango queremos. Si queremos un Durango gris, un Durango de cemento, o si queremos un Durango verde, con un corazón verde, un Durango para las personas y con las personas. Este domingo va a haber dos alternativas. La alternativa de la élite, la que mira hacia las personas, de, como he dicho, del cemento, del dinero. Y la otra alternativa, la que mira a los durangueses y a las duranguesas, a los que ofrecemos una escucha real y soluciones a los problemas de las personas que vivimos en Durango. Este domingo, como decía, no vamos a decidir solo quién va a gobernar estos cuatro años, sino que vamos a decidir el Durango del futuro, el Durango que queremos construir para nuestras hijas, nuestros hijos, nuestras nietas y nuestros nietos. Nos jugamos mucho. esaten, esaten nuena, igande honetan, Durangarrok bi altirba, artean erabaki beharko dugu. Durangarron arazoei kasurik egiten ez dion elite, bati boska eman, ala la urtetan gure arasoa konpontzeko pres agertu den koalizioari boska eman. Eta benetan dinotsuet oso garrantzitsua da joatea boska ematera. Ba, hor, lehen esan dudan bezala, ez da bakarrik hemendi dila urte barru nor gobernatuko den, ez da hori bakarrik jokoan. Dau, ze modelo, zer nahi dugu gure etorkizuneko durangora. Horregaitik, argi eta garbi esaten dizuet. Si no, vamos, ellos ganan. Baina hau, hau ez da Durangon eta Durangaldean bukatzen. Igandean, daukagu jokoan Euskal Herri osoa, eta zelan ez, Bizkaian. Ehatze bildun, kriston lantalde daukagu. Horregaitik, Mesedes, iker, igo galtzaran irekin. Ezkerrik asko, eskerrik asko, arratzalde hon, durango, bueno, zelako ilusioa, eh, toki hau beteta ikustea, zelako ilusioa ikusten dut zuengan, ikusten da, hau ilusio berbera ikusten ari gara herri zerri, auzo zoz, hau plazaz plaza, bizkaia osoan, eta ikusten da bizkaian altzatzen ari dela olatu bat, eskerolatua, eskerolatu guztien ama mundakan jaiotzen da, baina eskerolatu altzatzen da eskerraldeko larenan, bakion, korrondatzen, karraspion, ondartza guztietan altzatzen da eskerolatu eta barru alderaino etorriko da. Garbitzeko, bizi berritzeko, indartzeko, aldatzeko edo dagoeneko martxan, dagoen aldaketa indartzeko ondurangon bezala eskerolatua badator bizkaian eta geldia zina izango da. eskerolatua, eskerolatua geldiezina da, naizta batzuk gogor zaiatu irainekin, mehatzuekin, ostopoekin, lokatzakin, zaiatzen ari dira gelditzen geldiezina dena eta zango diegu. Ez dute lortuko EH Bildu aurrera doa Bizkaian eta eskalerri osoan gu ez gara borrokatu lokatzean, beraiek irain, guk erein. Meraiek eraitzi, gu eraiki, hori da gurea, hori da bizkaia osorako daukagun proiektua. Gure proiektua jaiotzen dalako maitasunetik. Horregatik esaten dugu, eraiki nahi dugula maite dugun bizkaia. Bizkaian aspalditik, demokrazia maite dugu. Horregatik gure arbazoak, gernikako, aritzaren aspian, biltzen ziren. Bizkaian aspalditik, maite dugu justizia soziala. Horregatik Bizkaian langile mugimendua jaio zen. Bizkaian aspalditik maite dugu berdintasuna, maite dugu askatasuna eta horregatik gure harbazuek oihukatu zuten Bizkaia independentziaren alde, orain Euskal Herria independentziaren alde esaten dugu. Baina ez da soilik aspaldiko kontua, gaur egun gure gizarte garaikidean Bizkaian behin eta berriro borroka eta konpromisu adibideak ditugu duela gutxi, duela urte batzuk, bizkaiko emakumeak altzatu ziren eta morez tintatu zituzten gure kaleak eta irudia mundu osoari bira eman zuen. Hemen, Bilboko udaletzean, pensio dunek altzatu zituzten euron makilak eta makilkadas lortu zuten gobernuak mugitzen. Eta hemen, hemen dik ez oso urrun, elorrion gure gazteek esan zuten etorkizuna maite dutela eta komprometituta daudela eraikitzeko denontzako etorkizun duin bat. Bai, gumugitzen gara maite duzun bizkaia eraikitzeko eta ez gaituzte desbidratuko bide horretatik. Arnaldo, ya desde el inicio de la campaña, ya desde hace unos meses nos decía, en esta campaña va a haber mucho barro. Va a haber mucho barro. Van a tratar de hacer descarrilar a Euskal Herria Bildu por todos los medios posibles, pero vosotros, nosotros, no nos vamos a meter en el barro. Pero claro, Perico Solavarría, que era de Baracaldo, decía que había que pisar barro, porque en el barro se deja huella. Entonces yo estoy ahí un poco dudoso. No me voy a meter en el barro sucio, en el barro en el que algunos nos quieren meter, pero sí que voy a salpicar un poquitín alguno que creo que se ha pasado de frenada. Y fue aquí mismo el endacario Urcuyo hace unos días, que no tuvo otra ocurrencia que decir que había que sacar. Durango de la parálisis. Yo sé en qué pueblo vive este hombre, lo que no sé es en qué mundo vive. Hay que estar muy alejado de la realidad, hay que estar muy atrincherado en su torre de marfil, hay que estar muy metido en una burbuja para decir que con EH Bildu Durango se ha paralizado. Cuando le hemos dado la vuelta a este pueblo como a un calcetín, cuando el ayuntamiento estaba cerrado a cal y canto física y mentalmente, cuando olía a rancio cuando no se hacía nada, cuando querían convertir el mayor espacio de oportunidad que tiene este pueblo en un engendro lleno de mamotretos, de torres, de colmenas, y aquí mediante la democracia y la participación se le ha dado la vuelta, cuando se han abierto, que no había ni frontón abierto, cuando se estaba dejando caer un lugar emblemático de la cultura vasca como el pórtico de la iglesia. Urcuyu, señor Lendakari, si usted piensa que Durango está en la parálisis. Yo entiendo que no sepa lo que pasaba en su anterior pueblo, en Alonsotegui. Yo se lo digo, que todos los alcaldes están yendo uno tras de otro al juzgado por sus corruptelas. Pero tampoco sabe lo que está pasando en este su pueblo, señor Urcuyu. Le falta calle porque Durango está en marcha y al igual que Durango, Vizcaya entera se va a poner en marcha. Esta Vizcaya... aldaketak behar ditugu. Bizkaia ere geldirik dago. Bizkaia garai batean izan zen Euskal Herri osoko motor ekonomikoa. Baina hoiek ja beste garai batzuk dira. Bizkaia geldirik dago. Autokonplazentzian murgilduta. Eta aldaketak behar ditu. Iru aldaketan agusi gutxienez. Behar du munduan gertatzen ari denaz, azterketa berria. Behar du politikak egiteko molde berriak. Eta behar ditu noski politika berriak. Munduan gertatzen ari dena, aldaketa ziklo sakon bat delako. Eta horren aurrean ezin dugu gure burua izkutatu, ezin dugu ostrukarena egin. Aldaketak datoz eta aldaketa horien aurrean instituzioetatik lidergo publiko zendoak behar dira, segatik aldaketak bideratzeko jendearen eta gilegaren alde jartzeko aldaketak, zeren eta aldaketak edo egiten ditugu guk, edo egiten dizkigute, eta hartu behar dugu lema, aldaketan lema, eta instituzioak bihurtu segurtasun zare kolektibo bat edozein gauz aldatuta ere, bermatzeko inor ez dela atzean gelditzen. Eta hortarako funtzezkoa da politikak egiteko molde berriak ere, jendeak ez ditu instituzioetan ikusten, elduleku bat, laguntzeko toki bat. Instituzioan ikusten ditu bate birakari eta murgilduta dauden politikariak edo praktika ustelak egiten dituztenak edo kasurik onenean jendearen beharretatik oso urrun dauden praktika batzuk eta guk berkonektatu behar dugu jendea instituzioekin instituzioa jendearenak direlako eta jendearentzat direlako eta hortarako izan behar gara sintxoak eredugarritasun personaletik baina baita ere instituzioetatik jendearen beharrei erantzunak eman behar dizkiegu. Eta hirugarren aldaketa sakona gure herrialdeak behar duena noski politika berriak dira. Behar dugu azterketa berritua, behar dugu politika egiteko molde berriak, baina baita ere noski jendeari politika hoiek eskaini behar dizkiegu. Eta politika hoiek laburbiltzen ditugu, bi, zutabe nagusietan, lehenengo eta behin, industria, ekonomia, eredu zendo bat behar dugu, bizkaiak eman dio bizkarra industriarei, eta horrek suposatzen du bere izairari bizkarra emotea. Bizkaia neurri batean gaur ezagutzen bizka, ezagutzen dugun Bizkaia industriaren ondorio bat delako eta guk nahi dugu industria esatea berriro gure ekonomiaren ardatza. Ondo daude kontzertuak, ondo daude ikuskizunak, ondo dago tur gauza ondo daude, baina haiek ozagarria dira. Gu jendeari bizitzeko alternativa duinak eman berdizkigu, enplego duinak eman berdizkigu eta hori soilik industriatik edo industria ardatz daukan eredu ekonomiko batetik etor daitezke. Horregatik gure lehenengo proposamena da industria 5.0 bultzatzea. Zer da hori? Industria teknologikoki aurreratua, jendearen beharrak erdigunean kokatzen dituena eta ingurumenarekin begirunea diarzten duena, hori da industria 2.0. Eta horrekin batera, eredu ekonomiko sendo batekin, eh, sendo batera, batekin batera, behar ditugu ere politika sozial berriak, abanguardeako politika sozialak. Bizkaia, Bizkaia eskertiarra delako. Bizkaia ez da eskuindarra, Bizkaia aurrerakoia da. Eta nahi ditugu, behar ditugu eta auki ditugu abanguardiako politika sozialak. Jendearen txate egin ja, gure iparrorratzean bakarri jendearen behar raudelako eta ez elite batzuen interesak. Eta egin behar dugu noski, Bizkaia osoaren txat, Go kaldarrikatzen dugu Bizkaia polizentrikoa. Jendearen aukerak eta eskubideak ez dut egon behar iriburuarekiko dagoen distantziaren arabera. Eskualde bakoitzari, Durangaldeari ere, eman behar zaizkio aukerak, baldintzak, baliabideak eta laguntzak bere proiektu estrategiko propioak garatu ahal izateko Bizkaiko eskualde guztian zerbitzu publiko duinak, komunikazioak eta enplego aukera duinak euki ahal izateko. Eta norekin egingo dugu hau, ez da makala erronka, norekin egingo dugu, balen esan duamo duan moduan, jendearekin, el proiektu politiko de Euskal Herria Bildu konekta Con las necesidades de la mayoría de la gente de Vizcaya. Y por eso, con esa mayoría, vamos a construir esta Vizcaya renovada, esta Vizcaya para todos y todas. ¿Lo vamos a hacer con quién? Con los 40.000 trabajadores y trabajadoras del metal, que cuando salieron a la huelga se encontraron con la indiferencia, cuando no con, con la animadversión del Partido Nacionalista Vasco. Con trabajadores y trabajadoras de oficinas y despachos que llevan tiempo en huelga porque su convenio está decaído. Con los currelas de Osaquidecha que están en huelga por defender una sanidad pública y digna. Con las trabajadoras de limpiezas de Osaquilecha que están acampadas frente al hospital de Gurucheta para pedir unos salarios dignos, con las trabajadoras de residencias que llevan años en lucha por pedir lo que le corresponde. Estamos con la mayoría, somos la mayoría, trabajamos para la mayoría y con la mayoría vamos a construir esa nueva Vizcaya. Vizcayan. Bizkaian Durangon bezala honena etortzeko dago. Bizkaia eraiki nahi dugu feminista, ekologista, justizia sozialean oinarrituta. Hori da maite dugun Bizkaia eta maite dugun Bizkaia Iribarres dago eta Arnaldo ezago digu gero segatik Iribarres dago, imaginatzen du bera badakiela. Iribarres dago maite dugun Bizkaia eta lortuko dugu nahi dugun Durango, dugun Durango, maite dugun Durango, maite dugun Durangaldea, maite dugun Bizkaia eta maite dugun Euskal Herria libre eraikiko dugu. Gora Durango eta gora Euskal Herria bildu! Eta orain, kampainako zatirik errezena, aurkestea, aurkezpena behar ez duena. Zuekin, Arnaldo Tegi! Leon Durango. Egia da, onan entorrela pentsatu izan dudala zemotatako lotura dakatenik herri honekin. Eta egia da, baditu dela lotura emozionala hondiak herri honekin arrazoi ezberdinen gatik. Baina badira bi nola baitere azpimarratu nahiko nituzkenak. Lehenengoa familia badut. Durango, eta bigarrena, Durango mitin baten engola, Aitxitsa egin ninduten. Eta beraz, nire bilobaia baia durangarra da. Ni aitzitxa hemen egin nintzen. Batzuk esaten dute horrek, horrek esan nahi dula zartzen ari garela. Baina gu andoni eganak esan zuen bezala ez gara zarra, gu aintzinak guagea. Eta hori oso gauza ezberdina da. Egia da, kanpaina batean gaudela eta kanpainan, alor politikoak asko nabarmentzen direla, baina uste dut alako gauzak ere nabarmendu egin behar direla, porque gurea maitasuna da, gurea pasioa da, eta gurea emozio bada. Gu ez gaude politikan nola baitere karrera politikoa egiteko, ez dakizer, zer konsejo administrazio konseilloan bukatzeko, gu gaude politikan militantea garelako, komprometitua gaudelako, herria hau maite dugulako, eta herri honetako herritarra maite ditugulako horretarako daukagu bokazioa, jendearen bizimodua hobetzeko. Egia da oso egoera berezian bizi ditugu laut eskonde municipal hauek. Estado Espainolean, munduan esango nuke baina Estado Espainolean, badaude Estado Sakonean, Estado Ilunean, tendentzia bat beste gunean Enri Julianak ongi definitu izan zuena. Eta hori azpimarratu behar da, zeren eta Espainiar estaduan badira oraindik ere pentsatzen dutenak, irurogo eta mazortziko erregimena soilik era batetara salbatu daitekela. Eta horretan daude, operazio horretan daude. Ez dute lortuko, geldituko ditugulako, baina horretan daude. Eta zein da operazioa? Operazio oso horretza da, berriz ere, estadu golpe bat ematea, termino judizialetan, berriz ere bildu kanpo legez kanpo ustea eta gero arderri katalanak berriz ere pentsatzen dute pentsatzen dute anputatua zenso elektorala Euskal Herriko nazioan ero Kataluniako nazioan posible izango dutela regimen hori salbatzea ez dute lortuko ez da posible izango hori ez da gertatuko horretan baldin badaude ere bere garaian bombardeatu zuten Durango, ilegalizatu gintuzten ere bai, etemen gaude, eta ez dute ikasten, gure banderak hemen daude, gure programak hemen daude, gure ilusioa, gure ametsak, beti zutitu egin gara, eta beti jarraituko dugu hemen. Antonio Gramsci, komunista italiarrak esaten zuen, que cuando lo viejo no acaba de morir y lo nuevo no acaba de nacer, en esos claroscuros surgen los monstruos. Eta hori da, batzuk elikatu nahi dutenak, batzuk estadu batzuk estadu ilunean, baina berriro diot, ez dute lortuko horregaitik, gure botoa ere beti bezala boto antifascista bat izango da, boto antifascista garbi bat, eta horrek ere birtutez jazten du gure botoa gurea, ez da bakarrik independentista, bertzalea, sozialista, feminista eta euskalduna, gurea, boto eta kompromiso antifastizmai mobat da ere bai. Eta horretaz oso harro gaude. Euskal Herrian aldiz zer esan kampainari buruz. Bueno, egia da, ikerrek esan duela, nik aramala esaten kasu, zeren eta kampaina oso zikina izango da. Eta beti esan dien lagunei, kidei, ez hartu horretan, porque hori da nahi dutena, bera pixka bat sartu da, arrazoi guztiarekin. Ni nahiago dut ez aztea, porque azte maraiz ez nahi de bukatuko. Baina oso garbia da, nik saiatzen naiz izkuntza alik eta erritarranean, esan ez zedago jokoan, eta nola baitere hori simplifikatzen. Esto es muy sencillo. Los mismos pactando con los mismos para hacer lo mismo, o el cambio, sobre las cosas que necesitamos cambiar en el país. Hori da egin behar den autaketa. Ero berdinak betikoekin berdina egiten, ero alternativa sustatu behar da. Durango negin genun bezala oraindala dala la urte. Ero zarata, ero soluzioak. Ero lubakiak, edo zubiak. Ese es el resumen de la campaña hasta ahora. Ese, y una cosa evidente, mientras Euskal Herria Bildu ha estado pueblo a pueblo, no solo en campaña electoral, que algunos se acuerdan de abrir hospitales en campañas electorales. Franco os acordáis que inauguraba pantanos, ¿no? Pues ahora estos se acuerdan de que hace falta hospitales en campaña electoral. Nosotros y nosotras hemos ido pueblo a pueblo, barrio a barrio a decirles, no en campaña electoral, durante todos estos años a decirles, estas son nuestras soluciones y nuestras propuestas, las nuestras. No decimos que sean las mejores, son las nuestras, creemos que responde al interés general y hemos puesto las soluciones encima de la mesa en esta campaña electoral también. ¿Y qué han hecho ellos y ellas hablar de nuestras soluciones? No hay mitin en el que no hablen de Euskal Herria Bildu. Algo debemos estar haciendo bien. Algo debemos estar haciendo bien para que todo el mundo hable de nosotros y nosotras y les queremos hacer una invitación responsable, una invitación amable sin entrar al barro, explicar vuestras propuestas, decir qué queréis hacer con este país, decir lo que habéis hecho, porque hay una diferencia esencial entre lo que decís y lo que hacéis. Sin embargo, nosotras y si nosotros venimos con el trabajo hecho a esta campaña electoral, nosotros no decimos qué vamos a hacer, nosotros explicamos lo que ya hemos hecho, lo que ya hemos hecho. Y esta es una diferencia importante también. itza eta erabakia eta guk gauza asko egin ditugu durangon azaldu dute zenbat gauza egin ditugu guk azken hilebete urteetan energia tranzizioñarako proposamen bat egin dugu hezkuntzarako proposamen bat egin dugu industriarako proposamen bat egin dugu zaintzarako proposamen bat lantzen ari gara Pensioetarako ere bai Guzti hori egiten ari gara eta horiek dira gure proposamenak Eskubide sozialak defendatu, herriaren parte hartzea defendatu, hori da gure nola baiteko ezaguarri nagusia. Jakin nahi duguna da zein da besteena, eta nahi duguna da beraiekin horretaz ez dabaidatu, zen eta ez beldur diona oso garbi dago, eroproposamenik ez du, eroproposamenak oso oso aulak dira. Honan etorrela ere gogoratu dut bere garaian, Erling, gaur alderdi komunista italiarra buruz asko mintzatuko naiz. Aber bateon batek ulertzen du niz zentrokoa naizela. Erriko Berlinguerren funeralean, alderdi komunista italiarra gauza bat esantzun, eta nik uste dute Euskal Herrian gauza bera esan dezakegula. Alderdi komunistako garaiaretako aretako maleak zera esantzun, ezin daiteke ulertu egungo egoera italian, italiako alderdi komunistarik gabe. Nik esaten dizuet, egungo Euskal Herriko egoera ezin daiteke ulertu, ez orainean eta ez etorkizunean EH Bildurik gabe. Horrela da eta horrela izango da. Horrela da eta horrela izango da. Guk oso abanguardian dauden proiektua jarri ditugu martxan. Herriz herri eta horretaz oso gaude. Eta horrek bide bat markatzen du, eta horrek etorkizun bat markatzen du, zen eta gure Euskal Herrepublika eraikitzen ari da, gure ezkerreko politikak eraikitzen ari dira, ez dira eslogan bat, ez dira pintada bat, ez dira pankarta bat, proiektu zehatzak dira, toki guztietan, Euskal Herri luze zabalean, eta beraz hori da eskeintzeko daukaguna, eta arrotasunez esaten dugu, oso ongi eginten ditugu gauzak, ez denak, Baina gehienak bai, eta horregaitik sekulako emaitza elektoralak eukiko ditugu baita ere datorren hogeta sortzean. Horregaitik hemen aipatu da eta bukatzen juteko. Botoa askok eskatzen dute boto utila. Nik ez duz boto utila eskatuko, zen eta boto guztiak utilak izango dira, guztiak, eroia guztiak. Baina nik boto eraginkorra eskatuko dut, politikak aldatzeko balio duena. aunque era El único voto que puede disputarle no las siglas que gobiernan un ayuntamiento una institución. Esto no va de siglas, no va de partidos, esto va de políticas públicas. Los únicos y las únicas que podemos disputar a las derechas las políticas públicas a lo largo y ancho de Euskal Herria somos las gentes de Euskal Herria Bildu y por eso. El voto eficaz es el voto Euskal Herria Bildu. No hace falta que estéis de acuerdo al 100% con lo que hacemos o decimos. Lo único que os pedimos es que hagáis un esfuerzo por entender y por apostar por quienes podemos hacer políticas públicas de signo diferente en los ayuntamientos y en las instituciones. ¿Y qué políticas públicas? Topar los alquileres, hacer políticas de vivienda que permitan a los jóvenes emanciparse, políticas fiscales progresistas. y progresivas. Defender el euskera, defender la cultura nacional de este país, defender una política industrial arraigada en el país. Todo eso es lo que queremos hacer y para eso sirve este voto, para que poco a poco, de abajo arriba, se construya una Euskal Herria diferente. Eta horrega etik eskatzen dugu, voto eragin korra, ez voto utila, utila ere, baina eragin korra, zen eta berriro esango dugu, hemen, ego Euskal Herrian, aukera bakarra dago eskubiei disputatzeko hegemonia instituzional eta politikoa. Eta hori Euskal Herria bildu da, hau ez doa sigla politikoen leia batetatik, hau politika publikoen inguruko ez bada. Eta momentu honetan, eskubiei, eskubiei, aurre egin dezaioken opzio bakarra Euskal Herria bildu kordezkatzen du. Eta horregatik eskatzen dugu botoa. Alkilerrak topatzeko, beste etxe bizitza politika egiteko, beste politika industrial bat egiteko, euskara eta euskal kulturaren defensa bestera batetara egiteko, korrupzioari ateakisteko, korrupzioari ateakisteko, transizio energetikoari aurre egiteko, guzti horretarako eskatzen dugu gu botoa. Ez dugu guretzat eskatzen, ez dugu gure sigla erosigla batetarako eskatzen, eskatzen dugu proiektu erritar batentzat herri hau hobetzeko. Horregatik esaten dizuet, hogeta sortzian gau magiko bat eraikiko dugu Euskal Herrian. Zi si urnaiz horretaz, el 28 vamos a ser más, con absoluta seguridad, por mucho que les pese a algunos. Y vamos a ser más en el conjunto del país, incluida la Rioja Alavesa, que no sé si sabéis, pero forma parte de Euskal Herria. Además, nos han anunciado que queremos invadir Francia. De momento tampoco nos hemos arrancado con tanto, pero bueno, todo llegará. Pero frente a la ignorancia y hay un dicho de un poeta español que se llama Antonio Machado que viene al cuento, que dijo una vez aquello de Castilla desprecia cuanto ignora. Castilla desprecia cuanto ignora. Pues bien, el 28 vamos a ser más, vamos a fortalecer la alternativa. Iñongo gabe. Etoringo dugu jendearekin, erriarekin. gurea maitasuna eta sedukzio demokratikoa delako. Eta gau magik hori ospatuko dugu, eta bezartakatuko gara, eta seguraski emozionatuko gara, seguraski ez, seguro, eta gauzak aurrera dihoazten sensazio aukiko dugu, gurea sirimiria delako, poliki-poliki, eta poliki goaz oso urruti goazelako. Bukatzen juteko, animo guztiei, beste esanun reala kampanada emango zula nou kampen. Durangon kanpanada eman behar da. Durangon lehen indarra Euskal Herria bildu izan behar da, eta hori ziur nago aukera handiak ditugula hori horrela izateko. Eta beraz, animo guztioi. Hemen, eseritan engoela, uso bat ikusi dut hor gainean, gero uste dut aldegindula. Badago neretza argazki oso esan guratxo bat, segurazki gazteak igual ez, da, ez, ez duzu gogoratuko er ez duzu ikusi, baina niretzat nere gazte denboran oso unkigarria izan duzen argazki bat zen. Iraultzaku bat arra eman zenean, Fidel Castro kemandako lehen diskursoan obigarrenan ez dut ongi goratzen labanan, bere ondoan zuen Camilo Cienfuegos. Camilo Cienfuegos, Gerrillaari bat izan zen, Fidel Castrokin sierra maestran egon zena. herriarentzat maitatuena. Fidel liderra zen, baina maitatuena Camilo cienfuego zen, gero istripu baten hil zen. Halako momentu konkretu batean uso bat jarri zitzaion fidelei bere e, gainean. bai? Eta begiratu zion Camilo Cienfogosi zi, eta zantzion Boi bien, Camilo eta esan zion, bas bien, Fidel. Guero ondoaz, gueroz kalerriaz katuta!